bideo honen bidez, UPV EHUko e-kampusa duen grabazio eta polimedia sortzeko zerbitzua aurkezten dizuegu. Polimedia sala zerbitzuari esker, eduki eta baliabide didaktikoak bideo formatuan sortzeko aukera zabaltzen da. Bideo hauek era erraz eta bizkor batean egiten dira. Emaitza ere oso azkar dagoelarik interneten ikusgai. Aurkezpenak eduki grafikoekin lagun daitezke. Orain konprobatu ahal izan duzuen bezala, aurkezpena pantaila osora zabal daiteke edo irakasleak ere aurkezpenean zati bat izan dezake. Irakaslea duen gunea ere alda daiteke, pantaila osora zabalduz. Grabaketa mota hauek duten berezitasuna kroma efektua da. Ingurune virtualea, atzealdeko kolorea, irudi bategatik ordezkatuz lortzen da. Oraintxe ikus dezakezuen bezala. Ahalik eta kroma efekturik garbiena lortzeko, gure jantziak kontutan izan beharko ditugu. Kolore berdea alboratuko dugu, eta kontu izango dugu gorri, zuri eta marra fin eta karratu txikidun jantziekin. Izan ere, azken irudiari nahi ez dugun efektua eman diezaiokete eta. Hizlaria polimedia salan sartzen denean, mikrofono bat ezartzen zaio. Eta audio eta bideo probak egin ostean, grabaketa hasten da. Sala barruan, erdialdean, lurrean dagoen markaren gainean kokatuko da. Salaren eskuinaldean, hizlariak pantaila osagarri bat izango du bere aurkezpena ikusteko. Aurrealdean, aldiz, bideokamera bat izango du entzulei zuzentzeko. Noizbehinka, salan beste bideo bat izaten da non teleprompterra instalatzen den, eta aurkezpenaren irakurketa egitea ahalbidetzen duen. Hizlariak urruti komando bat izango du. Aurkezpena osatzen duten pantaila ezberdinetatik mugitzeko. Aurkezpena bideo formatura egokitu behar da, kasu honetan 16:9. Pantailan orain ikusgai dituzuen erako aurkezpenak baztertu beharko dira, testu larregi izateagatik eta honek ulermena zaildu eta entzuleen aldetik arreta gehiago izatera behartzen duelako. Bideoak segidan argitaratu daitezke, ez dute osteko muntaiari behar. Lehenik eta behin EHUTV kanalean argitaratzen dira, eta ondoren YouTubeen. Prozesu honek minutu gutxi batzuk irauten dituelarik. Bideo hauek ikastaroetarako, aurkezpenetarako, ikerkuntzarako, tutorialetarako edo zerbitzu ezberdinen funtzionamendua azaltzeko balio dute. Besterik ez, informazio gehiago izateko pantailan azaltzen zaizuen web orrira jo dezakezue. E-kampusean itxaroten zaituztegu.